Kaixo, gu Ane eta Naiara gara, Gorbeialdeatik gatoz eta Orbanak taldeko kideak gara. Egia esan, izena bilatu genuen horrela, nahiko altuntu, baina egia da gaur egun nahiko identifikatzen garela hitz horrekin, metafora bezala azkenean egia da guk zauri batzuk ditugula, inseguridade batzuk eta horrek ere, horiek ere lantzen ditugula kantatzen dugunean, letrekin identifikatzen garela, eta orduan Orbanak guretzat dira, ateratzea gure barne minak, gure barne zauriak, eta apur bat lantzea gure artean eta musikarekin. Hori da, eta liberean beste esanahi paralelo bat ere aurkitu diogu, eta da proiektuarekin bizi izan ditugun esperientziak edo badirela gure azalean Orban berriak edo ikaskuntza berriak. Elkartu ginen nahiko espontaneoki, ez genuen ezer planifikatu. Hori taldeko baten aizparen urteak ziren eta proposatu zigun nahiziola abesti bat kantatu eta ea laguntzen genion. Jo genuen abesti bat bostek batera bere aizpa eta lagunen aurrean eta hortik abiatuta proposatu ziguten aber kontzertutxo bat prestatuko genuken eta torrela. Guk perkusioa erabiltzen dugu egia da akonpainamendu bezala guretzat bakarrik gitarrarekin apur bat oso edo triste gelditzen zaigulako abestia beti, baina egia da nahiko sentitzen dugula ere perkusioaren bidez indartzen garela eta apur bat enpoderatzen garela, emakume bezala azkenean ohituta gaude eszenariotan gehien bat ikusteko gizonak perkusioa jotzen eta orduan guretzat ere bada apurtzeko, emakumea bakarrik ahotsean edo gitarran egote horrekin. Nabaritu izan dugu azkenean emakume izateagatik generoak esleituta kriston inseguridadeak eta lotzak ditugula eta asko kostatu izan zegu eszenariotara igotzea, oraindik ere oso urduri jartzen gara, oso asko beldurtzen gara eta bakigu hori emakumea izateagatik jaso dugula eta konparatzen gara ere mutilekin eta gizonekin eta ikusten dugu haiek oso erraz egotzen direla eszenatiketara eta guri kostatzen zaigula lanketa hori egitea, ez? Etorkizunari begira, egia da ari garela ja pentsatzen amaiera batean, oso espontaneoki sortu zen bezala, heldu da momentuan gure bizitzek norabide ezberdinak hartuko dituzten eta hori azken aldian ez dugu ikusten bideragarri proiektuarekin jarraitzea. Ez dugu ikusten igual proiektuak aurrera joatea gu bostak elkarrekin egon gabe, ez? Guretzat proiektua da bostak elkarrekin egotea eta bostak jotzea eta orduan mutako bat saltatzen den momentuan guztiak sentitzen dugu ez dugula nahi proiektuarekin aurrera jarraitu. Eta hori gure ideia da nahi dugu amaiera zaintzeko gurekin egon den jendearentzat agur bat prestatzea edo eta guretzat ere bai eta batez ere izango dira kontzertutxo batzuk gure herrietan, Murgean, Izarran, Orduñan igual ere bai, Gasteizen ere nahi dugu zehose lotu, baina oraindik datak eta hori dena lotzeke dugu eta joan gora jartzen gure sare sozialetan, baina udaberri udara begira animatzen dugula jendea etortzera azkeneko emakume izateari lotuta ere bai, hor nabaritu izan dugula hasieran batez ere erru sentsazio bat, ez? Suposatzen dut, hasi ginen okupatzen espazio horiek guretzat gehien bat gizonenak izan direnak, hori hasieran egin behar izan genuen lanketa bat, ez? Abesti bat amaitu eta ez esateko ze gaizki egin dugun edo ez jartzeko aurpegia ostras, ze gaizki zelotxa edo... Eta kontzertuak inkluso bukatzen zirenean askotan gertatu zen zaigu gaizki sentitzen ginela, edo negarrez, izan dugun beldurrarengatik, lotzagatik, eta hori ere generoak eman digu guri, beldur hori, lotza hori, eta orduan gu ere saiatzen gara horri buelta ematen, ikusitan nondik datorren eta nola landu nahi dugun elkarrekin. Igual ere ikusi izan dugula, bost neska izan da, asko zaindu izan dugula gure arteko zaintza, ez? Azkenean beti fijatu izan gara zeinek nahi duen zer egin eta zeinek ez, edo zein sentitzen den gustora edo zein ez den ikapasa ikusten, ez? Eta hori ere guretzat talde bezala pila bat indartu gaitu horrelako gauzetan fijatzen, horrelako zaintzak egiten, eta... Taldea ere izan da gure artean saretzeko modu bat, ez? Egu ez ginen hain lagunak edo...